Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Orduan gai zerrendarekin hasiko gera. Bueno, lehenengo puntua, ondorengo akta onartzea 2017ko abenduaren 27ko ohizko osoko bilkurako akta. Bai. Zerbait adierazteko, onartuta orduan? Aho batez. Onartuta. Bigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea, 2017ko abenduaren 1tik 29ra. Eta zenbakiak dira 2017koak 2147tik 2358ra. Hirugarrena da, 2017/2184 dekretuaren berri ematea. Kasu hortan pixkat aparte sartu dut, zeren da abokazio bat kasu konkretu horretan, gai bat zan, tokiko gobernu batzarraren eskumena, baino, alkatetzatik, pasatu zan, hain zuzen ere kontratazio bat zan, eta kontratazioa, azkarrago egiteko, eta horregatik, alkatetzak bereganatu zuen, eskumena kasu horretan, eta horregatik separatu da, eta horren berri ematen da era berezian. Laugarrena, mozioa, Minority SafePack herritar ekimena. Irakurriko dut. Gai hau hizkuntza politika eta hezkuntza batzordean, aztertu zen, eta aho batez onartu zen. Ekimen hori babestea eta sustatzea. Europan 81 jatorrizko hizkuntza mintzatzen dira. Horietako batzuk ofizialak dira eta beste batzuk koofizialak. Baina gehienek ez dute estatus ofizialik. Ondorioz, Europako hizkuntza askok ez dute babes legalik eta arriskuan dago beraien biziraupena. Europako Batasunaren oinarrizko printzipioetan hizkuntza eta kultura dibertsitatea babestea dago. Bere lemak dioen moduan, in varietate concordia. Hala ere, Europako Batasunak printzipio horien babesa eta sustapena estatuen menpe uzten du. Estatu guztiek ez dute jokamolde bera eta hizkuntza asko babesik gabe dago. Europako Batasunaren mailako lege neurri amankomunen faltan, estatu bakoitzaren borondatearen eta espiritu demokratikoaren kalitatearen araberakoa izango da hizkuntzen babes maila. Europako Batasunak gutxiengoen hizkuntzak eta kulturak babesteko lege garapen eta neurri minimo amankomun batzuk antola ditzan, Europako hainbat gizarte eragilek Minority SafePack izeneko herritarren ekimena bultzatzen ari dira. Ekimenak milioi bat sinadura bildu behar ditu Batasuneko 7 estatu desberdinetan, gutxienez 2018ko apirilaren 3a baino lehen eragina izan dezan. Hauek dira Europako Batasunari egiten zaizkion eskakizunak. Bat, Europako Batasunak estatuei gomendatzea hizkuntza eta kultura dibertsitatea babestea eta sustatzea. Bi, finantzazio programak abiatzea hizkuntza komunitate gutxituentzat. Hiru, hizkuntza dibertsitatearen zentroa delakoa sortzea. Lau, Europar Batasunaren erregio garapenerako funtsen helburuetan gutxiengo nazionalen babesa eta kultura eta hizkuntza dibertsitatearen sustapena aintzat hartzea. Bost, gutxiengoek gure gizarteei eta Europari ematen dioten balio erantsiari buruzko ikerketa egitea. Sei, estaturik gabeko gutxiengoentzat estrategia konpartitu eta zeharkakoak bultzatzea. Zazpi, Europako copyright lege bateratu bat kultur zerbitzuak eta emanaldiak norberaren ama hizkuntzaz eskuratu ahal izateko. Zortzi, ikus-entzuneko edukiak mugaz gaindi hizkuntza gutxituetan eskaintzeko eta jasotzeko zerbitzu askatasuna. Bederatzi, gutxiengoen kulturaren eta ondarearen adierazpideak eta komunikabideak estatu laguntzen arautegitik salbuestea. Ekimenaren aldeko sinadura internet bidez eman daiteke, dagokion, helbidean, eta horiek guztiak, kontutan hartuta Tolosako Udalak honakoa erabaki du. Bat, Minority SafePack delako herritarren ekimen europarra bere egitea, babestea eta sustatzea. Bi, herritarrei eskatzea Minority SafePack ekimena sina eta heda dezaten. 3. Udal batzaren erabaki hau herriko komunikabideen eta udaleko sare sozialetako kontuen bidez iragartzea. Eta 4. Europako Batzordeko lehendakaria erabaki honen jakitun egitea. Eta lehen esan dudan bezala, aho batez onartu zan, euskara eta hizkuntza politika eta hezkuntza batzordean. Arratsalde on. Bada instrumentu bat, tresna bat Europar Batasun mailan herritarrak ekimena bultzatzeko eta herritarren ekimena deritzo. Ez da instrumentu erreza lantzeko, ez kudeatzeko, eta ez da helburuak lortzeko ere, ez. Eskatzen ditulako mila sinadura, 7 estatu desberdinetan. Eta ez da hori bakarrik, lehenbizik batzordeak onartu behar duelako, ekimen hori sartzen dela batasunaren, eskumen esparruan, eta askotan atzera botatzen ditu, berak esaten duelako ez direla sartzen. Eta horixe gertatu zen, ekimen horrekin. Eta ekimenen bultzatzaileak Estrasburgora jo behar izan zuten, eta Estrasburgo arrazoia eman zien, eta esan zien batasunak bazuela eskumenik jarduera esparru horretan eragiteko. Eta hain zuzen eskatzen da nolabait, Europako hizkuntza dibertsitatea, zaintzea, eta babestea. Oso ondo dago esplikatuta mozioan zeintzuk diren arrazoiak. Zenbait tokitan, gurean bezala, babes, errekonozimendu maila handia daukagu, baina beste zenbait tokitan ez. Eta horregatik hain bakarrik izango balitz ere, mereziko luke gure babesa ekimenak. Baina ez da hori bakarrik, gure eragiten dizkiguten kontuak ere agertzen dira hemen, ez? 8. puntuan, mugak gaindi euskal hizkuntza gutxitutan edukia jasotzeko eskubidea izugarri importante bat. Ze eman demagun, Ipar Euskal Herrian produzitzen den, programa bat euskeraz telebistarako, internetez emititzen dena, printzipioz ez genuke ikusirik izango. Ze hori mugatuta dago estatuen baitan. Alegia, askotan gertatu zaizu telebistan, kanpoan, eta goazen, ez dakit ez, itzulia ikustea telebistan eta jartzen zaudete eta ez duzu ikusiko. E T B-ren webgunean zen blokeatuta dago geografikoki hori. Eta eskatzen da holakoak ebitatzea. Holakoak ze bestela bi aldiz pagatu behar dira egile eskubideak. Eta importante da, ze halako gauzak momentu honetan Europako Parlamentuan diskutitzen ari dira. Eta erabakitzen ari dira, beraz. Ez da bakarrik, ez dakit Sorabiako gutxiengo hori eragiten dion gauza bat, baizik eta euskaldun hori ere eragiten diguna, eta horregatik ere, interesa badaukagu halako mozioak, halako ekimenak babesteko. Horregatik EH Bilduk proposatu genuen E A J-rekin batera mozio hau hizkuntza politika hau batzordean, eta horregatik babesten dugu. Elkartasuna eta baita ere gure interesa zenbait alorretan. Mozio honekin Europako hizkuntza gutxiagotuen sustapena nahi da aldarrikatu. Europako estatu ugarik ez diete behar den aitortzarik ematen bere eremuko hiztunek erabiltzen dituzten hizkuntza gutxiagotuei. Adibiderik garbiena ondoko Frantziako estatuan dugu, non besteak beste, euskarak ez duen aitortza ofizialik. Hori esanda, ez dugu zuritu behar Espainiako administrazioaren jarrera. Euskadin ez baitu inolako ahalegin esanguratsurik burutu herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko bidean. Badu zeregina, besteak beste, Espainiako gobernuko ordezkaritzetan, Correosen, justizia arautzen duen legedian, asko du egiteko. Europan jatorrizko 80 hizkuntza mintzatzen dira eta mozio honen bidez neurriak hartu nahi dira hizkuntza gutxiagotuak babesteko eta sustatzeko. Gure obligazioa da euskara gure hizkuntza denez bide hori jarraitu nahi duten beste hizkuntza gutxiagotutako hiztunei babesa eskaintzea. Horretarako dakarkigu proposamen hau onartua izan dadin, euskarak biziraupena bermatua badu ere, bizi indarra ez du bermatua, erabilera esparru sozial guztietan ez du bermatua besterik gabe etorkizunean. Beste hizkuntza askok biziraupena ere kinka larrian dute. Lagundu eta babestu ditzagun mozio hau onartuz. Bozketara pasako gera. Aldeko botuak? Aho batez onartu da. Bai, Begoña, orduan, eten egingo dugu orain osoko bilkura. Hemen arazoa dago, zeren falta da zinegotzi bat eta batzar unibertsala ezin da egin. Bueno, orduan galdera erreguri ekingo diogu, ez? Ba, galdera erreguak, Cristian. Bai, gabon guztioi. Bueno, ni motza izango naiz. Dakizuenez, gaur arratsaldean Afagi Alzheimer Tolosaldea erakundeak bere lehen ekitaldia ospatzen ari du hemen, Tolosako Kulturetxean eta hemendik nire babes osoa adierazi nahi diet. Mila esker. Bueno, hona ekarri nahi dut lehengoan, hizkuntza politika eta hezkuntza batzordean hizpide izan genuen, gai bat, Orixe Institutuaren eraikin berriaren gaia. Bueno, lehenbizi eskertzen dut batzorde hartan Jokin Azkuek eman zuen informazio zabal eta sakona. Eta adierazi nahi dugu EH Bildu bere indar guztiak egingo dituela Orixen eraikinaren, afera danen interesean eta gustura konpontzeko. Badakigu gai zaila dela, ertz asko dituela, eta danak, traineru berean jarri beharko duela norantzko berean, arraunian. Hala ere, momentu hontan eskuartean, manejatzen den, irtenbide arabera, hari buruz badauzkagu gure kezkak. Badakigu ere, irtenbide posible guztia bere arazoak eta problema dauzkatela, baina iruditzen zaigu momentu hontan, mahai gainean jartzen ari dena, eta datorren otsailaren 15ean hezkuntza sailarekin, komentatuko dena egingo den bileran, badituela arazo guretzat importante batzuk, eta batzordean azaldu ditu, eta nahi ditut ere hemen, berriz ere azaldu. Lehena da kokaera bera, ez? Egin nahi da momentu hontan, baratzak, dauden, toki horretan, ekimen bat berritzailea dena, orain dela 3 urte hasi zena, pentsatzen duguna jarraipena izan behar duena, baina etxe bat egiten bada, horien dauden tokian, nahiz eta baldintza legal guztia bete etxe hori, ze hori ekipamenturako zona bezala aurreikusita dago plan orokorrean, gutxienez aurkitu beharko litzaioke ordezko enplazamentu egoki bat, han momentu honetan burutzen ari den, jarduera hori, enplegua sortzen duena bide batez. Hori da daukagun kezka bat. Beste kezka bat, daukaguna da pixka bat, tokia bera ez ote dagoen, N batetik gertuegi. Hor zaratak, sarrera irteerak nola kudeatuko dira, eta hori guztia. Eta gero, ulertzekoa da, hor etxea egiten bada, eraikin berria hor bertan egiten bada, orain eraikina dagoen orobi hori libre geldituko dela. Eta gure kezka da, eta orobi hori zertarako. Hau da, gure ez genuke ikusiko egoki, bertan, esaterako bi aparkamentu plaza ateratzea eta kotxeak aparkatzeko bakarrik erabiltzea. Iruditzen zaigu horrek, bai, momentu batean konponduko luke han momentu une honetan dagoen arazoa, hau da, aparkatzearena, baina handik 2 urtera berriro egoera bera egongo ginateke, eta ez gaude guk, ez guk hortik ikusten bidea. Orduan, gure kezka da, igual, konponbide hori errezena izan daitekeela hezkuntza sailaren ikuspegitik, eraikinaren prozesua burutzeko momentuan, baina akaso ez dela Tolosaren ikuspegitik irtenbiderik interesgarriena. Ze gure irudiz, irtenbiderik interesgarriena izango litzateke, orain bertan dagoen tokian eraikitzea eraikin berria, horrek sortuko lituzkeelako inguruan arazo gutxienak. Badakigu seguruenik konplikatuagoa izango dela horren kudeaketa, ze ikasleak daude, eta ikasleak nonbaiten jarri behar dira eta hori guztia, baina gure iritzia da hortik beharko lukela irteera izan, hau da, gehiago ikusi Tolosaren ikuspegitik konvenientzia, eta ez, ez dakit, hezkuntza sailak ahorratzen dituelako milaka euro batzuk, beste nonbaiten indarrak egitea. Kezka hori agertu, dena gure borondatea da, babestea eta aurrera ematea ahalik eta azkarren, proiektu hori, baina kezka horiek hor daude eta nik uste esatekoak zirela. Mila esker Iñaki, pixka bat, aipatu dituzun kezka horiek danak izan ditugu baita ere, guk eta azaldu dira egin dian bilera ezberdinetan, ezta? Bai esan, hartzen dan irtenbidea orain arte bezala izango dala bai hezkuntza sailak, adierazten duenarekin baita ere, Samaniego ikastetxeko zuzendaritzaren iritzia kontutan hartuz eta baita ere udalak mahai gaineratutakoarekin, ez? Orain arte ere, bidea horrela egin degulako, ez? Baratzak, komentatu dituzunek, derrigorrez, enplazamendua edo kokapena eraikin berriarena hor, joan beharko balitz, ordezkapen bat bilatu beharko genuke, ez? Eta bai, adierazi bihar bertan, uste dudala bihar, Patxi? Bihar. Bihar bertan Landaolak ematen diola baratza horien proiektuari sari bat. Beraz ikusteko, garrantzia zer, nolakoa dan, nahiz eta, baratzak berriz ere atera dira, esleipenera eramateko eta oraindikan, Ez dago inor aurkeztuta, ez da? Hori batetik. Eta gero esan bezala, otsailaren 15ean, esan duzun bezala, bilera badago eta bilera horretan parte hartzen du Hezkuntza Sailak, zuzendaritzak eta baita ere udalak. Pixka bat Samaniego egiten ari dan bidea lehen Laskorain ikastolak egindako bide berdina da, obraren baten eraginez, obrak iraun bitartean ikasleak birkokatu egin behar dira, eta hori da zailtasuna, eta bide horretatik dijoa baita ere Samaniego ikastetxea. Zorionez, eta notizio onena da, hezkuntza sailak ja bere aurrekontuetan jasota daukala dirua bat, eraikin berri hori egiteko, ez da? Baina bai, jasotzen dugu eta erabat bat gatoz adierazi duzunarekin. Bai, arratsalde on. Aurreko plenon komentatu gendun aurrekontun ingurun, EH Bilduk egoki ikuste zun, Usabalgo hirugarrengo faseako azterketa tekniko bat burutzea, Tolosan beharran arabera, kirol taldekin eta hitz egin da azterketa batin eta behar horiek asetzeko. Hurrengo egunetan, azaldu zan prentxan, ez dakit, balorazioa egiteako garaien edo hoi, hurrengo legealdi begira geatuko zala bezala, ez? Eta igande hontan, justo, gobernuko partaide dan eta kirol batzordeko burua dan denak, esan zuen, atea da prentxan esanez, hoi legealdi hontan burutu beharreko zerbait bezala, ez? Orduan, ez dakit hor kontraesanak edo ikuste dituela eta igual badala garaia, hoi kirol batzordetik lantzen hasteko, guk proposatu genuen bezala hasiera baten. Bueno, bai, zuk esaten zuen bezala, aurreko plenoan esan zenuen, esan zenuten. Gero nik agertu nintzen prentxan, orain dela egun batzuk, aurtengo legealdian, egin beharko egin zala, eta esan nizun, ja taldeekin hitz egiten hasi gerala. Bueno, orain, osea, hitz egin hasi dugu orain dela oso gutxi, baino hori ja burutzen ari gera eta hurrengo batzordera pasako dugu informazioa. Puntutxo bat. Ez, aurreko plenoan aritu ginen pixka bat, udaltzaingoen ordezkapenak betetzeko dauzkeun arazoen harira, Arkautekin halako hitzarmen bat sinatzea proposatu zan, ala onartu zenuten. Oker ez bagaude, badirudi, lan poltsa hortetikan ez da hutsik, daola lan poltsa hori, eta bai pixka bat adierazi nahi genuen gure kezka eta ea hemendikan aurrera zer. Nik uste dut pleno horren bozeramaile bileran aipatu zala, personal batzordea egin genunen gai hau lantzeko abenduan, komitetik azaldu zitzaigun, zalantza ote zeola jendea egongo ote zan, lan poltsa hortan, eta praktikara ekarrita, nik ikusi da, benetan ez daola, eta claro, orain gaina kezka eta arriskua askoz handiagoa da inauteritako atetan gaudelako, esan nahi dut, eta abenduko egoera, abenduan ginen, baino egoera okerragoan gaudelako. Kezka alde batetik, noski, herritarren babesa bermatu beharrekoa delako, eta hoi dauzkeun o dauden udalen langileekin, landu behar delako, eta zalantzarik gabe, nahiz eta inauteriak izan, udal langile horien lan baldintzak ere, bermatu beharra dauzkagulako. Ez dakit zein dan zuen asmoa, gogorarazi nahi dizuet, eta nik uste dut orain bai hartu, orain are eta gehiago hartu duela lehentasuna gai honek, planteatzen genula, aurreko plenoan, nahiz eta lan hitzarmen hau sinatu, lehenengo 6 hilabete hontan, urteko lehenengo 6 hilabete hontan, udalak lan poltsa propio bat eratu behar zuela, eta nik uste dut bide hortatik, zailtasunak zailtasun, bide hortatik jo beharko genukela, ze pentsatzen dut zuek ere kezkatuta egongo zatela noski, eta egoeraren larritasuna handia dela. Bai, hola da. Egia esan, Arkauteko hitzarmena sinatu zan,. Ordezkapenak eta egiteko eta beste herrietako zerrendatatik tiratzeko ere arazo handiak zeudelako, kudeatu zan baita herrian zerrenda propioa bat, eta horrekin ere ez zan soluzionatzen, eta orduan soluzio bide bakar bezala planteatu zan Arkautekin hitzarmen bat sinatzea. Nun eta ja sinatzeko puntuan gaudenean, oraindikan ez dala formalizatu, erabaki deu, baino formalizatu gabe daukagu oraindikan, Arkauteko zerrenda ere hustuta dagon, ez? Arazoak daude herri askotan. Galdetzen aritu gea baita ere beste udalerri askotan, ea beste udalerrietako zerrendatatik tiratzeko aukera ere badagon. Eta ia-ia esango nizuke orain arte behintzat ez dugula inolako aukerarik topatu. Momentu hontan daude 8 langile faltan, esango genuke, 4 bajan daude eta 4 Arkauten daude. Eta bihar bertan, departamentuan bilera bat dago planteamentu bat egiteko, ez? Baina egia da egoera hori dala, arduratuta gaudela eta zerrenda propioa egiteko ere, bihar hitz egingo dute, baino, eta udaltzainburuarekin, gero hitzordu hartuta daukat hortaz hitz egiteko, nahiko arazo izango ditugula. Bai, arratsalde on. Nik, pixkat, inauterien antolaketan ingurun, kezkak azaltzea nator. Pixkat, lehengon hemen Tomas Hernandezen omenaldin eta Antton Elosik hitza hartu zunen, pixkat historia entzun inauterin antolaketan, nola eliza kontra zeonen eta udalare kontra ez, baina alde ere batez. Eta garai haitan nola sortu zian, Comisión de Fiestas izenekok. Hortiken, zit eta nola hasi zien inauterik antolatzen. Gero urte eta handiken hamarkada batzuta, ja Comisión de Fiestas txertatu zan, udalean txertatu zan, festatako kultur, o, bueno, festa batzorde bezala, eta hola funtzionatu du, azkeneko, legislatura honetaino. Zuek, festa batzorde izena kendu eta jai bilerak, ingo zenituela esan zenuen, bai inauteriek eta bai San Juanan antolaketarako. Eta, aurten inauteritan gaur gaurkoz ez da, inungo jai bilerarik egin. Nuriak noski, Nuria Carbonellek, festa eta kultur zinegotziak egin ditu bilerak, baina egin ditu, karrozetakokin, konparsetakokin, baina, karroza konparsak, lehiaketan eta parte hartzeuenak, eta hola. Ez da inungo bilerekin, nun edozein herritarrak jun zezakeen, orain arte izan dan bezala, edozein festatan antolaketan. Nola, edozein herritarrek, jun zezakean, inauteri buruz, bere ideian bat bota edo gauzak aldatzeko, o bere iritzia emateko. Eta herritarraz aparte, gu, zinegotziok eta batzorde hortako kideek ez gea izan gonbidatuk ez da bilera batean. Gaur gaurkoz, inauteritako programazioa dakiu web orrian zintzilikatuta daulako. Aurrekontua, zein dan aurrekontua, ez dakigu. Gaur komentatu du batek etxen programa jaso dula, ez da nere kasoa, eta hor azaltzela inauteritako, aurrekontua. Nik uste, hemen gaudenoke, nahiz eta gobernunen zeon, herri hontako, herri, ez, herri hontako zinegotzik bageala, eta, ja San Juanetan, San Juanak igaro zienen, nik esan nun, hementxe bertan, esan nun, ezin zela herriko festa batzuk hiru bileratan montatu, eta zein dan ere sorpresa, inauterik iritsi, eta hiru ez, ez da bat. Egia da gaur jaso etela, gaur jaso dut, asteleheneako deialdi bat, baina puntu bakarrakin eta da sexu erasoen aurrean udalaren betebeharrak zein izango diren. Ez dago beste puntuik. Gainetikan, orain, 17 puntu jarrita ere, hurrengo astelehenak kalderero pasata daude eta egongo gea, ostegun gizeneko 300 eta. Programa kalen dau, aurrekontua ere bai, eta berriz diot, hemen gauden alderdi hontan gauden zinegotzik, ez gea izan gonbidauta inungo bileretara. Orduan, ez dakit, zibili behar dugu, eragileen atzetiken Jakiteko zer zein dien arazoko, zein ez dian, ez zait iruditzen. Azkeneko kultura festa eta gazteri batzordea eduki genuen hil honen 22an. Eta inauteri lotutako puntu bakarra zeon, zala karroza eta konpartsen lehiaketan oinarri proposamena. Nuriak esplikatu zuenez, proposamena ekarri zuen, eta ja adostuta zeon, karrozetakoekin eta konpartsatakoekin egindako bilerak. Baina eske gu ez gea bilera hortan. Eta guri ekartzen dizkigu ja, halako, lehiaketako oinarri batzuk, eta gu ez gea bilera horietan. Hau honekin segita, aurten, Usabalgo pailaen giltzak abenduaren 26an eman zian, ferialeko giltzak urtarrilaren 11an eman zian, hau beti normalen, beti eman izan dua, martxan jarri izan dua feriala eta pabiloiak abendua hasierako zubirako. Eta gainetiken kontutan hartu behar da aurten oso goiz diala inauterik. Ez dut esango beste inoiz baino goizago, baina oso goiz diala. Eta orduan, tarte oso motxa izan da. Eta gero, beste bat, gure harridurarako, inauteritako programa kanpoko enpresa bat egin du. Eta gaur irakurtzen egon naiz, nik ez naiz Facebook erabiltzaile, baina akutsi diate, eta hor, komentarioak eta badaude, eta noski, gainez komentario bat jartzezun, ez dakit, hainz izena pixkat ezagun ite zitzaidan, baina berdin da, eta esaten zuen ez, baina hoi konkurso bitartez itea, eta claro, konkursotan, claro, Tolosako enpresak parte hartu dezakete Leongo, konkurso baten. Eta esaten dut, bai, baina eske hau hobena da, konkurso hau ez dala konkursoa, baizik eta hau gonbidapena bitartez dala. Zergatik, kostea 0 euro da. Zergatik lan hau iteuna publizitateen truke iteu. Osea, 0 euro. Osea, que azkenen gobernuak deziditze du zeini gonbidatzen zaio, gobernuak deziditze du zeini gonbidatzen zaion parte hartzea. Eta, osea, Tolosako o Tolosaldeko enpresa kanpoko bati gonbidatzen zaio eta horrek irabazi du. Osea, beste konkursok, publikoki egin behar dira eta berea dute, bale, noski irekita die eta presentatu leike edozein, ados. Baina konbite bitartez dana goazen herrin uztea, o Tolosalden, behintzat. Ez dakit. De bai, batzordean, hau guzti, gutxi gora behera hemen esan detena esan da, erantzun bakarra jaso nun, batzorde buruarengatik, izan zala, bale. Ez dakit, nik uste dut gehiago merezi duela. Hala ere, ez nuke bukatu nahi mala letxe nau, baina ez nuke hola bukatu nahi, ze bakit azkenen inauterik herri hontan, eta ni inauteri bezala, inauteri zale bezala, esan inauterik aurrera atako hie eta arazo guztiagatik eta beti eta hielako, eta aurten ere bai, ondo pasa denak inauterik. Pixkanaka goatzen naizen. Egia da, festako batzordeik, zuk, zure garaian, ardura hori zenunean, ematen zenuen bezala ez dala egin, lan bilera pila bat egin dirala. Aurten, bereziki gainera, bai karrozak eta bai konpartsak, dakizuten bezala Delta pabelloian sute bat izan zan, eta, beste, pabelloi bat hartu du udalak alokairuan, eta baldintzak aldatu dira asko. Arautegia bat inoiz, eduki ez dana onartu da, baldintza batzuk inoiz egon ez dianak jarri dira, eta hori dana, egin da baita ere gazteekin elkarlanian, edo gazteak, edo ez hain gazteak, konpartsatan eta, karrozatan, adin guztietako jendeak parte hartzen duelako. Bilera horiek aldaketak, nola, eta aldaketa handiak, eta espero dut, gainera nik seguru nago aldaketa horiek danak, onerako izango direla, ze, gainera etorkizun bateako denak egongo dira beste segurtasun, zea batean, ez? Bai, sute bat gertatze baldin bada, edo ze ardurak hartzen dituen udalak, eta baita ere ze ardurak hartzen dituen karrozak, pabelloi horietan sartzen dituzten gazteak, seguraski orain arte jabetu gabe geundenak, eta halako batean, desgraziz deltan gertatutako intzidente horren ondorioz, jabetzen geranak, ez? Eta hor, udalak neurri batzuk hartzen ditu eta lanean hasten gea, ezta? Konparsa, bueno, nik konparsak eta karrozak eta karrozak eta konparsak nahastu egiten ditut erabat, Egin behar genunean lehenengo bilera, eta ja pixka bat, neurri horiek eta salto horiek adierazi, nik neonek deitu nizun zuri telefonoz, Igor. Hori lan bilera bat zan, egia da. Ez, nik zuri deitu nizun telefonoz. Bai, zuri. Eta ezin zendula esan zenidan. Ordu hontan ezin zendula. Eta lan bilerak ezin ditugu moldatu oposizioan ordutegien arabera, batzordeak bai, eta gainera mugitzen ditugu erabat, batek ezin dunen da aldunian, batzordeak egiteko, ez? Baina lan bilerak ezin ditugu modu horretara moldatu eta horrek izan du lan bat, bastante mardula, eta nik hor zoriondu nahi diot gainera, Nuriari egindako lan horrengatik. Astelehenean, egingo dan bilera izango da inauterietan parte hartzen duten eragile guztiekin, San Juanetan egiten dan modura. Orain arte inoiz ez da egin, modu horretara. Eta egia da, deialdia ikusi denik gaur arratsaldean baita ere, jartzen du sexu erasoen aurrean, hartu, ez, gaia jartzen du inauteriak punto, eta gero jartzen du sexu erasoen, bueno, gaia dira inauteriak egitea San Juanetan egiten dan modura, bakoitzak, egunean zehar, egin behar ditunak mahai gaineratu, ez molestatzeko, nola koordinatzean jakiteko, eta horretaz gain, osea, errepaso horretaz gain, horrelako gertakari bat balitz, esplikatzea ze protokoloak eta dauden dagoeneko onartuta udaletxean eta denak saretuta egotea, gertakari bat balitz, komentatu genuen baita ere parekidetasun batzordean, danak batea reakzionatzeko indar gehiagorekin, ez, hori da asmoa. Baina dia inauteriak, gai bat eta bestea da bestea. Giltzak eta hain berandu ematearen arrazoi nagusia hori izan da, baldintzak eta ezartzeko garaian legez, jarri beharreko baldintzak, nahi izan du ditugulako gainea, gazteekin eta adostu, ez? Eta elkarlanerako bide bat egin, eta horrek, atzeratu du, eta egia da, berandu dala, aurten gainera inauteriak azkar dirala, eta gazteak ere esan digutela, karrozak ez baldin badaude beste urtetan bezain apainduta, errua zuena da, ez gurea, ez hori ere esan digute. Programaren kontua, programa, enpresa honek, programa egin duen enpresa honek, egia da, ez da Tolosakoa, baina, parte hartzea eskatu egin zuen, deitu egin zuen, informazioa eskatu eta hori ezin da ukatu. Eta orduan eman ite zaizkio oinarriak eta aurkeztu egiten da. Aurkezten danean, txosten teknikoak, esaten du proposamen onena berea dala. Hori da gertatu dana. Gainera baita ere alderatu, gehitu nahi dut esan diozunari, disgusto txiki bat ere badaukat, ze nik ere sarean ikusi dut, jartzen dan, propaganda, zuk aipatu duzu, ez, egiten dala propagandaren truke, ez da dirua ordaintzen programa horrengatikan. Propaganda, orain arte beti herriko merkatariena eta izan da, eta aurten, gainera kontraportada, osea, lehenengo, zea hortan, dago, plataforma handi baten, zea propaganda, ez da? Hori ere, egia esan, iruditzen zait, hankasartze bat izan dela, ze, udal honek tokiko merkataritza babesteko egiten duen lanarekin, konturatu ez izana horrelako zerbait gertatu zitekeela. Orain arte, irizpideetan ez da zehaztu, programan azaltzen den, propaganda hori herrikoa izan behar dunikan, baina agian, hemendik aurrera hori zehaztea da proposatzen detena, berriro horrelakorik ez, gerta ez dadin, ez? Programa, zerbait gehiago? Lan bilerak, programa eta zer gehiago esan duzu? Bai. Mesedez erantzun iazu igual, zea, ez, jai bileratan nola zezkea gu, gonbidatuta izan? Ez, zuk erantzun duzu, eske ez dira jai bilerak egin, lan bilerak egin dira. Ez da, ez zaiatela gonbidatuak izan, no? Eta, uste dut hirugarren gauza bat esan duzula, baina ez naiz gogoratzen. Aurrekonturik ez dugula ikusi? Bai, pixkat, Olatz azkar, azkar. Ez ziazun deitu korreo bat, iritsi zitzaidan eta erantzun nun korreo hori, berdin da, osea, azkenen, bai. Oi, udaletxe barrun, ba, bueno, ba, ez dunak ezautzen inauterien antolaketan, ba, udaletxe barrun, bueno, ba, hemen, ba, langile ezberdinak eta landu iteie inauterik, hoi normalen Ba, udaleko lan ordutegin ikia, eta, bueno, ba, nik, aparte lan iketenez, ba, ez naiz etorri. Baina, hoi da gauz bat, eta beste da, nei, zu guain, eske guain egia deskubritzen lehenozian, festa batzordea zan. Guain ja dauzkegu jai bilerak eta lan bilerak. Lan bilerak beti existitu dira, Olatz. Beti existitu dira. Da, batzuekin non barezu eta ez dakit ze. Baina, leheno batzorde, bat, festa batzordea zana, gaurko honen jai bilera deitzen zuen, oi, eske, irikia izan behar du. Eta San Juanak eta inauteriak ez dira inondik inoa igualak. Eta zuk esan duzu, astelehenen ingo dugu bileran parte hartuko be, inauterietan inoiz ez dan bezala, San Juanetan bezala. San Juanak oso lotuta daude eta eragile ezberdinak osatzen dute. Inauteria oso diferentea da. Edozein herritarrak hartzen du parte norbanakon kuadrillan, konparsatan apuntatu gabe karrozan, eta hoi. Orduan, oso garrantzitsua da inauteritan mantentzea jai bileran, ez dakit, figura hoi. Osea, eta gero nik ez dut esaten ez dezuela landu, nik esan dut, nik bai, nola Nuria egon dan, ba, karrozakoekin, konparsakoekin, txarangatakoekin, eta ez dakit ze. Baina jai bilerak egin behar die. Jai bilerak egin behar die, ze bestela herritarrak, edozein herritarrak, edozeinek eman dezake bere iritzia inauteri buruz. Eta informazioa jaso ere bai. Bita izan behar du. Osea, udalak azkenen hor bilera horietan informazioa eman behar du, eta informazioa jaso egin behar du. Eta gu ez gea inungo bileratan gonbidatu izan. Bueno, eta bukatzeko, gai honekin, ez zeate gonbidatuak izan, ez zaituztelako gonbidatu, ez diralako egin, ez? Eta, egia da, onartzen dizut kritika. Jai bilera, egin egin beharko litzateke, eta, nahiz eta gaiak oso landuak izan, nahiz eta herritarrak badaukan, aukera, Nuriarekin da kulturetxeara joateko eta proposamenak egiteko, Monfort buru belarri dabil gaiarekin, eta harremanetan egoten da, osea, bide hori badago, baina egia da, jai bilerak, egin egin behar zian, ez? Baina, bueno, hor utziko dut, ez dut, errepikatuko. Bai, bai, horregatik, bai, venga. Itxoin pixka bat, orain, Tolosa Lantzeneko Administrazio Kontseilua daukagu, eta gero ondorenean publikoari emango diogu hitza, bai? Begoña. Bai, berez plenoa bukatzen da, eta orduan, hurrengoa zegoen jarrita gai zerrendan, Tolosa Lantzen erakundearen batzar orokor unibertsala. Da bakarrikan, puntu bakarra dauka, eta da ratifikatzea, Administrazio Kontseiluak 2017ko abenduaren 13an egindako bilkuran hartutako. Akordio hauek escritura publikoan jaso eta merkataritza erregistroan erregistratzeko. Da ebazpen hauen ratifikazioa besterik ez. Bai, bozkatu behar da. Aldeko botoak? Bueno, aho batez orduan onartu da. Ez, ez dago gehiago. Lo único akta hemen bakarrikan zuk eta nik firmatzen ditugu, ni ohituta nengoen aktak danak firmatzen eta horregatik, baina bueno, gero pasatuko duzu firmatzeko. Aktak jasotzen du oraintxe bertan irakurritakoa. Ez dago jarrita horrela, osea que utzi. Orduan orain bai hitza publikoari pasako diogu, bai, hemen aurrean. Arratsalde on denori. Barkatu lehenengo, porque nik erderaz hitz egin behar dut. Estamos aquí, trabajadores de la Clínica Santa María de la Asunción, entre unos cuantos, porque ya hace un tiempo, no muy lejano, estuvimos con la señora alcaldesa, en la cual estuvimos trasladándole nuestros problemas y la contestación, una de ellas, era que no era competencia suya, ¿verdad? La competencia en sanidad. Pero estamos aquí porque seguimos creyendo que sí tienen una gran responsabilidad sobre la sanidad que se imparte en Tolosa, igual que el resto de los ayuntamientos de Tolosaldea. Nosotros sobrevivimos gracias al concierto que se hace con el Gobierno vasco, como ya le comentamos, que atiende a la sanidad y también que se hace negocio incrementándose un patrimonio privado. Está bien mejorar la gestión, porque para eso se hizo el concierto, porque siempre que parece ser que cosas públicas pasan a gestión privada y con los conciertos suele pasar que se tiende a pensar que se va a beneficiar en eficiencia y eficacia, sobre todo en eficiencia económica, aquello de más por menos. Y yo me gustaría saber si con el dinero del concierto del Gobierno vasco, que se atiende así, si este ayuntamiento, en concreto la alcaldesa, sigue pensando que esta es la sanidad que quiere para Tolosaldea, los gestores privados, si es lo que quiere el Gobierno vasco o si es lo que quiere el señor Darpón, que teniendo en cuenta la trayectoria viene de la entidad privada. ¿Por qué? Nuestra pregunta es ¿por qué no puede todo el dinero que se destina a sanidad que se utilice en sanidad? Y solo recordarles que un paciente puede tener las constantes vitales aceptables y estar moribundo. Y esperemos que esta forma de gestionar no nos deje a todos cao, porque puede ser que sea muy legal, pero igual no es el más adecuado ni ético, me recuerda mi compañera. Nada más. Bai, arratsalde on guztioi. Bueno, gu Tolosaldeko buseko langileak gera eta 3 asteko greba baten murgildua gaude jakingo duzuten bezala. Enpresa hitzarmen bat negoziatu nahi dugu eta badirudi hori enpresarentzat arazo bat dela. Ez dute gurekin eseri nahi eta erabaki horrek greba deialdi honeratera bultzatu gaitu. Zerbitzu publiko bat eskaintzen dugu. Gipuzkoako Diputazioak eta Tolosako udaletxeak eskaintzen dituzten zerbitzu publikoak dira. Gure lan baldintza duinak izan daitezen nahi dugu, besterik ez. Baina enpresa prepotentzia oso altua da. Nekatuko garela esaten digute, lotsagarria benetan. Argi daukagu bai udaletxeak eta bai Gipuzkoako Diputazioak bere ardurapean hartu beharreko egoera batean gaudela. Gure lan baldintzak orain dela 4 urtetik ez dira hobetu. Hitzarmen probintziala orain negoziatzen ari da eta hori guretzat noiztiz ona da, baina argi daukagu ere gure eguneroko errealitatea ez duela jasoko. Hori lortu nahi dugu enpresa hitzarmen batekin. 1800 orduko lanordua daukagu, igandean jaiegunak gauak ea lan eginda gure soldata 1300 euroko da hilabetean. Ezarritako ordutegi betetzeko korrika ibili behar gera eta pertsonak daramatzagu autobusean. Autobusak guk garbitzen ditugu, nahiz eta diputazioak diru partida bat ordaindu bat lan horiek egiteko pertsona bat kontratatzeko, baina guk egiten dugu debalde eta horrela gauza asko. Zerbitzu publikoa denez, zerbitzu minimo batzuk ezarri dira, baina badakigu kaltetua ateratzen dena greba honekin erabiltzailea dela, eta gainera. Herri txikietako erabiltzaileak gehiago sufritzen dituzte eragozpen hauek. Ez da posible enpresa hitzarmen bat negoziatu nahi izateak honelako egoera sortzea eta gainera gaur egun konpontzeko biderik ez edukitzeak. Udaletxearekin bilera eskaera luzatu genuen astelehenean eta badakigu bilduko gerela. Hemen zaudeten alderdi politiko guztiei luzatzen dizuegu eskaera. Gu prest gaude gure egoeretaz hitz egiteko. Eta nahi izanez gero deituguzue lasai eta egongo gera. Honekin batera esan ere Tolosaldeko herri udaletxe guztiei luzatu dieguela ere bilera eskaera. Pentsatzen dugu bide honetatik ere gauz asko egin daitekela. Eskerrik asko zuen arretagatik. Beste norbait, han atzian, bai. Bueno, yo primero pediros perdón porque no voy a hablar en euskera, me expreso mucho mejor en castellano. No soy trabajadora de la Clínica de la Asunción, pero que sé que es mi clínica de referencia o sé que es mi hospital de referencia. Y no sé hasta qué punto tenéis conocimiento del problema que existe hoy con la OSI de Tolosaldea, concretamente, porque me parece que es algo que estáis dejando pasar, que es muy importante, que afecta a 5 UAPs. UAPs son unidades de atención primaria, que supongo que sabréis cuáles son, y que creo que tenéis que abordar, pero de una forma inminente. No voy a tocar el hecho de que no me exprese mucho mejor en castellano, no quiere decir que no entienda el euskera, no voy a tocar los temas que se han hablado, pero creo que este tema es súper, súper importante. Creo que en estos momentos hay una crisis muy importante, y creo que no es desconocimiento ni de la población, bueno, igual parte de la población porque no lo necesita o por lo que sea, de la situación que se está dando en la OSI de Tolosaldea, que no hay traumatólogos, que los traumatólogos se han ido o están de baja, que con cirugía está pasando algo parecido, con hematología exactamente igual, y que las listas de espera se están estirando mogollón. Y de esto no habla nadie. Y yo quiero recalcar que no soy trabajadora de la Clínica de la Asunción, pero si en algún momento me pongo enferma, voy a ser usuaria. Y como usuaria quiero tener los mismos derechos que el resto de los usuarios de todo Osakidetza. Y en estos momentos no me siento para nada igual que el resto de los usuarios de Osakidetza. Y creo que es un problema muy importante que debéis de abordar, que es un problema también político y que... Puntos suspensivos. Mila esker, beste norbait? Bueno, nik ere barkamena eskatuko dut, erderaz hitz egingo dut. Bueno, hace 2 meses estuvimos en un anterior pleno y en aquel pleno nos dijisteis que estabais preocupados porque sí que os habían llegado noticias de cómo estaba la problemática de la atención sanitaria en todos los centros de Invirtza, o sea, la Clínica la Asunción y los consultorios, y que habíais preguntado tanto a, creo que dijisteis, la gerencia de la OSI y a la gerencia de la Clínica la Asunción a ver qué era lo que ocurría, que os habían dicho que no era un problema exclusivo de esta comarca. Lo que ya a mí me gustaría es que me aclarasen a ver a qué otras comarcas les afecta el problema con esta dimensión, con una similar dimensión. Aquí falta el 75% de la plantilla de traumatólogos. A ver, en qué otra comarca, por favor, la vez que habléis con los gestores, a ver en qué otra comarca ocurre otro tanto. Que estaban estudiando la solución, pero que no se habían dado ninguna contestación, una contestación concreta y demás. Bueno, <clears throat> eso es lo que pasó en el pleno anterior al que acudimos. Han pasado 2 meses de aquel pleno, pero el tema este no viene de 2 meses, o sea, no es una problemática de alguna forma circunstancial de 2 meses. El problema este viene por lo menos desde mayo. O sea, es un tema que desde mayo viene coleando. En otro pleno que estuvimos en mayo ya lo comentamos en una reunión que estuvimos en septiembre. Este es un tema que viene coleando desde hace bastante tiempo, que se les ha estado dando una solución de alguna forma circunstancial, pues apretando más y haciéndole trabajar más a los especialistas que quedaban, haciendo trabajar a médicos generales que no tienen especialidad. Esos, sigue, ¿no? Si estás ahí, sí <laughs> sigue funcionando. Esos que os dijeron desde la gerencia de la OSI que no estaban, que ya no funcionaban, que eran alucinaciones que nosotros desde TOPA estábamos planteando. Bueno, los médicos generales adscritos al servicio, médicos generales sin especialidad, están trabajando y están trabajando en este momento como absolutos negros. Están trabajando como modernos esclavos. Si más os cuento una anécdota, uno de mis pacientes el día pasado le dieron consulta para más tarde de las 8 de la tarde. O sea, eran las 8 y pico, le daban consulta y llevan toda la mañana trabajando. O sea, están trabajando, pero son los médicos generales adscritos al servicio. ¿Con qué finalidad? Con la finalidad de que las listas de espera no sean muy escandalosas, que llamen la atención lo menos posible, que es el verdadero problema y en lo único que se fijan esta gente. Este es el tema de traumatología, pero en el anterior pleno os lo comentamos, que ya estaban dando señales, otra serie nosotros comentamos que eran otros episodios de esta novela negra que es el convenio colectivo, digo el convenio colectivo, el convenio entre la clínica de la Asunción, de la Clínica de la Asunción y Sanidad. Y entonces el problema era que en este tiempo, en estos 2 meses, en la conflictividad de los trabajadores de la Clínica de la Asunción ha sido muy importante, han hecho huelgas, han hecho manifestaciones, que hubiera sido muy interesante que os hubieseis dado una vuelta por las manifestaciones, porque os hubiera llamado la atención la cantidad de gente que se movilizó y qué gente se movilizó. O sea, gente que hasta ahora nunca había hecho lo más mínimo y estaban en aquella clínica, en aquella manifestación. O sea, el malestar ya no solo de la población, el malestar de los trabajadores es importantísimo. Esto es un tema importante, no es una cosa de pasajera. Es un tema importantísimo que nos gustaría que lo consideraseis bien. El siguiente episodio ya ha surgido también, ya no solo están faltando profesionales sanitarios porque es que se marchan, es que están faltando profesionales sanitarios porque están cogiendo bajas. O sea, ya hay por lo menos el último traumatólogo que se ha marchado, porque ya no son dos traumatólogos y medio los que quedan, de 6 y medio, ya no se han marchado 4, ya se han marchado 5, bueno, 5 personas no están trabajando, solo están trabajando un traumatólogo y medio con especialidad y 2 traumatólogos generalistas, o sea, médicos sin especialidad. Pero es que también se han marchado, o sea, se han marchado, ha pedido baja también la hematóloga, ¿eh? Entonces, un nuevo tema de que indica el malestar que está teniendo ya los mismos trabajadores, que ya no están aguantando una situación de funcionamiento como se está produciendo. Ya no solo se dan bajas, se marchan profesionales que han estado trabajando años aquí, el reumatólogo se acaba de marchar, y a eso hay que añadir la gente que se está jubilando, que ya os comentábamos como otro episodio posible que se iba a producir. Se están jubilando cirujanos, ya se han jubilado 2, médicos internistas, ya han jubilado 1, pero es que están en capilla Muchos de los especialistas que han estado trabajando durante estos últimos años en la Clínica La Asunción y que han funcionado como la base de los profesionales de tal. Bueno, eso es un poco la circunstancia. Entonces, venimos aquí para saber si os habéis vuelto a reunir con los responsables sanitarios, a ver si os habéis vuelto a reunir con los responsables sanitarios y qué solución os han dado o qué visos de solución a este problema o cómo se está planeando este problema. Esa era la primera pregunta, después, si esto ya continuaré. Ez, Javi, eskertuko dizut galdera guztik batea egitea, porque hau ez da elkarrizketa bat, dia galdera, osea, egin zuek proposamenak eta gero erantzungo dugu, porque bestela gaueko 12 arte hemen egongo gea. Orduan, bestela, nahi baldin baduzute, bai, nahi baldin baduzute, bestela egin dezakegu beste egun batean bilera bat, eta horrela, irikia, nahi zuten bezala, hemen, baino ez pleno baten barruan, eh? Nahi zutena, beste ez. Bueno, desde nuestro punto de vista, como he comentado antes, es un problema muy importante, un problema que esto no se está solucionando. Los responsables, los que les corresponde tomar las decisiones, aquí no las están tomando y al parecer deben estar dejando el tema en que se solucionen solos. Quería que me dieses tú la contestación porque yo ya tengo otra parte de información. O sea, hay churrumurrus por todo el pueblo, hay churrumurrus en el centro de salud donde trabajo yo, y en el centro de salud donde trabajo yo es que al parecer están buscando traumatólogos y me parece que falta la Luna y Marte o algo así por faltar. Han estado mirando si consiguen traer a un traumatólogo de Francia, de América, que si en México o Venezuela, y la última información, pero no además información de la vecina de al lado, no, la información dada por la gerente de la OSI de Tolosaldea es que al parecer se deben estar buscando traumatólogos en Túnez. Échale gaitas al pavo, en Túnez. O sea, esto, y a mí ya me gustaría saber, a ver quién es el que está mandando este tren, quién está conduciendo este tren de la sanidad en nuestra comarca, porque es que esto ya es absolutamente delirante. Cuando resulta que los traumatólogos están aquí, los traumatólogos están en Tolosa de baja, los traumatólogos están en el Hospital Donosti, que se acaban de marchar de aquí a allí, los traumatólogos están en la clínica del Pilar. Lo que pasa es que esos traumatólogos no quieren trabajar en unas condiciones laborales absolutamente indignas. Ese es el problema, y eso surge de este convenio entre la Clínica de la Asunción y Sanidad. Ese es el problema. Porque los traumatólogos no han desaparecido. No, es que hay un problema de falta de especialistas. Hay un problema de falta de especialistas. Sí que no hay exceso de especialistas, pero desde luego el 75% de la plantilla traumatología no le falta a nadie, posiblemente ni a un hospital del tercer mundo, no le falta a nadie. Entonces, este es un problema importante que resulta que los responsables sanitarios que tendrían que tomar las decisiones no lo toman. Entonces, desde nuestro punto de vista, es el momento en que los representantes de la población, los partidos políticos, los sindicatos, todo el mundo nos juntemos para dar una solución a esto, como en su momento se juntaron todos los ayuntamientos, todos los alcaldes, todos los esto, hace 22 años para darle una solución a un tema que le dieron una solución absolutamente deficiente, Pero habría que hacer una manifestación como aquella de aquellos entonces, convocada por todo el mundo, para decir hasta aquí hemos llegado, esto es absolutamente inmantenible, Entonces, esa es la opinión que tenemos nosotros y desde luego nuestra opinión es que, pues eso, lo que siempre decimos, esa clínica hay que publificarla, porque mientras no se publifique esa clínica, aquí lo que vamos a tener va a ser traumatólogos de Túnez, traumatólogos de México, traumatólogos de China, traumatólogos de lo que sea, especialistas de... o sea, aquí va a venir la gente que no tiene posibilidad de ir a trabajar en otro sitio. Ese es el futuro que nos espera en esta clínica mientras se mantenga este convenio sanitario entre Osakidetza y la Clínica de la Asunción. Bueno, así como para empezar no está mal, ¿no? A ver. Bai, ahí atrás creo que también han pedido la palabra otra vez. Ay, perdona, perdonad. Yo quería matizar ciertas cosas que ha dicho él y voy a seguir hablando como usuaria. Y no voy a seguir hablando, primero, porque no soy trabajadora de la Clínica de la Asunción y voy a seguir hablando como usuaria. Pero voy a seguir hablando como conocedora de la situación real. Y lo que ha dicho es verdad. En la Clínica de la Asunción, en estos momentos, han cambiado de jefe de personal, o me da lo mismo cómo se le quiera llamar, y se están buscando traumatólogos en un montón de países que se están desechando porque no se fían de cómo es la especialidad. Y a ver si traigo al de Francia, y eso lo puedo constatar, y lo puedo constatar porque he estado en esa reunión, así de claro. Aparte de eso, y ahora no quiero que se ofendan, por favor, los médicos, creo que se encargan no solo el dueño o quien sea de mantener muy bien a los médicos y de que estén muy bien pagados, o sea, haciendo peonadas, me da lo mismo porque en Osakidetza también se pagan peonadas, y excusándose con que si todavía estamos mejor que en la OSI de Donosti, o sea, aquí los plazos de espera son más cortos, o sea, pero por favor. Y luego, aparte de eso, es que se cubren muy bien, y perdonar con esto si os sentís aludidos, como en toda la política de que los cargos altos estén súper bien y a los bajos que les den, hablando en plata, porque es la puñetera verdad. Porque los médicos cobran una pasta que te cagas, les importa dos, hacer peonadas, es la puñetera realidad, y me da lo mismo hablar de los de primaria, porque también las hacen, ¿eh? Y luego están llorando como si estuviesen trabajando a 40 o 50 grados, me da lo mismo haciendo una carretera o lo que te den la gana. Y la OSI de Tolosaldea en estos momentos está muy desprotegida. Y los usuarios de la OSI de Tolosaldea, o sea, no sé si... No, o sea, yo espero que tarde un poco en ser usuaria, pero mis padres son mayores, o sea, de Donosti están volviendo a mandar a la Clínica de la Asunción o a donde sea, me da lo mismo, al Bidasoa o donde sea, a los pacientes que no les compete a ellos. Y eso es algo que no se puede permitir, porque todo el mundo aportamos para que nos atiendan igual. Y no se puede permitir que, o sea, que tú, porque vivas en la OSI de Donosti, tengas una atención y te atiendan, aunque tengas una lista más o menos larga, y que luego encima, porque no vivas allí o porque vivas 20 kilómetros más aquí o 15, te estén poniendo de excusa eso y encima te digan que va, pero si encima estamos mejor, porque las listas de espera son menores. A ver, perdone, señor, todo lo que ha dicho él es cierto, pero es cierto, cierto, y lo puedo corroborar. Se está intentando contratar a traumatólogos de Francia, de Túnez, etcétera, etcétera. Con ciertos países hay reticencias porque no se fían de cómo está la especialidad. Y también es cierto, y si vivís aquí, lo deberíais de saber, que otros especialistas están cogiendo la baja y se están yendo. O sea, y estamos 5 UAPs, que me imagino que sabréis cuáles son, que somos a los que nos atañe la Clínica de la Asunción, y que yo creo que estamos en un momento de indefensión a nivel sanitario. Y lo digo así de claro. Y aparte de todo eso, creo que Y en esto sé que me voy a echar encima a todos los médicos, creo que todas las prebendas que se dan a los médicos para que se callen y todo el resto de los trabajadores tengan que pasar por ahí, y que encima a nivel político, porque mira que a nivel político habéis hecho, no me refiero concretamente a este consistorio en estos momentos, pero que a nivel político se han hecho cosas, o sea, me parece una pasada que no se tomen en cuenta todas esas consideraciones, cuando es un tema súper importante, porque a nadie nos importa nada la salud, o no es que no nos importe, o sea, nos importa cuando nos atañe o atañe a los familiares, y lo demás, pues bueno, vamos tirando. Y me parece que es súper, súper importante, mucho más importante que otros temas que se han tratado aquí. Y lo digo a nivel personal. Y si quieres te doy mi nombre y apellidos, así de claro. Bai, besteik. Solo matizar unas cosas a Javier. Una es que al Pilar, no se han ido al Pilar porque el Pilar ya no existe, sino a la policlínica. El Pilar se encargó... Sí. Nuestro jefe, el señor Montoya, ya se encargó de hacer desaparecer el Pilar, pero también es verdad que hay muchas personas que en vez de indemnizarlas, les buscó un puesto aquí en la clínica. Con eso se aumenta las tablas salariales bastante. ¿Pero qué eran médicos o eran personas? No, eran farmacéuticos, que tenemos dos farmacéuticos, debemos... Sí, no, ya, sí, no, en el Pilar también trabajaban médicos que trabajan actualmente también aquí en la clínica, o sea que iban a todas partes. Lo único es que también decir que el jefe de personal nos ha cambiado, pero sí es verdad que es curioso que no se encuentren traumatólogos, pero directores médicos sí. Debemos ser la única empresa que tiene dos directores médicos y que en su momento estaban nombrados tres, con Montoya, que también era el señor Cerdán, que ya se nos ha marchado. Agustín Aguirre está, figura como director médico a día de hoy, no sé mañana, pero a día de hoy figura. Y figura también el señor Beitia, porque recibimos comunicados. No figura como trabajador de Inviza, pero director médico. Así que tenemos dos directores médicos, no sabemos de qué empresa, porque claro, teniendo en cuenta que en la misma clínica hay tres empresas, pero nos dan órdenes, nos dan comunicados y nos dan protocolos. Presionan a los médicos mucho, pero presionan a todos los niveles y a todos los trabajadores. En todas las empresas hay que, pues a veces hay que presionar un poco, pero bueno, esto yo creo que sí, efectivamente, la hematóloga se encuentra en situación de baja y que posiblemente no vuelva. De hecho, vienen a trabajar, pero tampoco encuentran, porque la última, o creo que viene solamente un día, han encontrado a alguien. Pero es curioso que faltan médicos, pero directores, ya os digo yo, que no faltan. Bai, besteik ez baldin bada, o badagon besteik ez baldin bada, zuek zerbait esateko asmoa duzute? Bai. Erantzi txiki bat egin nahi den. Bai. Quería añadir lo siguiente. Como antes he manifestado, es un problema gordo, es un problema muy importante, es un problema que afecta en relación con Tolosa a los 20.000 habitantes de Tolosa y en relación a Tolosaldea a los 65.000. Resulta que el problema ese tiene solución y una solución relativamente sencilla. Y la solución está en la misma letra del convenio que se firmó hace año y poco, y que, como consta en el convenio, es un convenio que se tiene que ratificar expresamente anualmente. Acabaría en noviembre. O sea que tendría que haber una ratificación expresa. Eso quiere decir que en noviembre se puede volver a decidir sin que haya ninguna penalización de ningún tipo, si ese convenio continúa o no, porque se han cumplido o no se han cumplido los articulados que hay. Y entonces, en el mismo convenio hay un artículo que es el 334, cuando tengáis el convenio le echáis una miradita, que viene a decir lo siguiente: cuando las modificaciones del cuadro asistencial afecten sustancialmente el contenido de los servicios por reducción o pérdida de especialización, se instará a la adecuada cobertura o, en su caso, se iniciará el oportuno expediente de rescisión del concierto. O sea, estos señores llevan desde mayo 8 meses no dando una cobertura adecuada, traumatológica por lo menos, y del resto deficiente, a la atención que nos merecemos los 65.000 habitantes de Tolosaldea. Yo creo que es motivo suficiente para que una autoridad competente tome cartas en este asunto. Una autoridad competente que, como antes os he contado, el churrumurru de Túnez, el churrumurro ese surgió en una bilera en la que estaban unas compañeras mías que habían ido a decirle a la gerente de la OSI a ver qué iba a pasar con esto. Y les contestó que no sabían cómo solucionar el problema. O sea, tienen una, como se suele decir en política, me parece que se dice, una patata caliente entre las manos que no saben cómo sacárselas de encima. Y yo creo que la población de Tolosa les tiene que ayudar a sacarla. Y la población de Tolosa, junto con sus responsables políticos, junto con sus representantes políticos y demás, tiene que salir a la calle a hacer una manifestación y a plantear un problema, el problema que tenemos en esta comarca, que no tiene otra solución que la publificación de esa casa, porque es que no hay otra forma de que eso se solucione. Si no, va a ser una chapuza tras chapuza tras chapuza. Y entonces yo creo que es momento de que vosotros, como responsables políticos, los partidos políticos os juntéis con el resto de representantes sociales, sindicales y demás, y esto hay que hacer algo lo suficientemente importante como para que esos responsables que no se responsabilizan, de una vez se responsabilicen y nos den una solución ya para siempre de aquí, porque somos la única comarca que no tenemos un hospital comarcal público de gestión pública. Punto. Ez, bueno, bai argitu nahiko nuke beti EH Bildutikan, bueno, langileen lan baldintza bermatzeko borroka hortan beti langileak babesteko jarrera erakutsi deula, eta aipatu dituzun manifestazio eta aldarrikapenetan, bai Tolosaldea busen kasuan zein Asuncioneko lan hitzarmenei dagokionean, han bertan izan geala kideok, hoi puntualizazio gisa, azkenen bai gobernuan tokatzen zitzaigunen zein, bueno, orain oposiziotik ere horrelako gatazkak daudenean iruditzen zaigulako, bueno, ba, bitartekari funtzio hoi bete behar deula azkenen gu herritarren ordezkari gean aldetik. Badakigu, eta, bueno, bai bi kasutan lan hitzarmenez hitz egiten ari geala, badakigu hoi enpresa eta langileen arteko akordioak diela, baina, bueno, akordiorako interesik ez baldin badao eta tarten diru publikoa baldin badao, ezinbestekoa iruditzen zaigu gu ordezkariok, ba, nolabait, bitartekari gisa, hor erantzukizun hori behintzat guk kontsideratzen deulako. Aipatu nahiko nuke alde batetik, eta gonbitea jasotze deu Tolosaldea buseko kasun, zuzenean badula Tolosako udalak kontratua, eta nik uste dut, eta gaiaz aurretik ere hitz egin deu, bai eutsi behar dioula udaletik enpresarekin hitz egin, eta zuen gonbitea ere jasotzen dugu guk EH Bildutik, bilera bat egin ahal izateko, baina bueno, kontratu dexentekoa daukagu, eta zentzu hortan, beste kontratutan bezala, ba, ikusi beharko litzake langileen lan hitzarmenei dagokionean ze jasotzen duen da nola jasotzen duen. Eta Asuncioni dagokionean, nik uste dut, eske, behin da berriz aipatu izan du baina bueno, gure ustez kalitatezko osasun zerbitzua momentu hontan ez dugu jasotzen Tolosaldeako eskualdean, hala jasotzeko zalantzarik gabe gure zergetatik jasotzen diru guztia osasun zerbitzura zuzendu beharko litzakeela iruditzen zaigu, eta hortarako Zerbitzu eta kudeaketak publikoa behar du izan. Zentzu hortan, da honi konponbidea emateko, lehengo asten ez bada, bueno, lan mahai bat bai proposatu genuen guk EH Bildutikan, bueno, ikusiko dugu ze bide ematen, baina zalantzarik gabe holako zerbitzu publiko bat kalitatezkoa izateko eta beste eskualdeen mailara iristeko, gure ustez, bai kudeaketa eta bai zerbitzuak publiko beharko luke izan. Eta zalantzarik gabe jarraituko dugu hemendikan aurrera ere, bueno, ba, zuen aldarrikapenekin guk ahal deun heinean behintzat, ba, eramaten ahal deun lekuraino eta zuen aldarrikapenekin bat egiten noski. Bai, bueno, a ver, no sé ni por dónde empezar. Bueno, empiezo por la primera pregunta, lo que si me olvido de algo me vas diciendo. Efectivamente, hicisteis una petición de reunión, hicimos una reunión y planteasteis allí cuál era la situación de los trabajadores en la clínica de la Asunción. Antes de empezar la reunión, y lo hice muy conscientemente y lo vuelvo a decir ahora, porque yo no quiero generar falsas expectativas, yo no voy a decir que voy a hacer nada que no está en mi mano. Entonces, antes de empezar la reunión, efectivamente aclaramos dónde está la competencia. La competencia es del Gobierno vasco. Y en cuanto al convenio laboral de los trabajadores, como comentaba ahora también Lore, es un acuerdo entre la empresa y sus trabajadores. Ahora bien, otra cosa es que si el interés que los trabajadores tengan unas condiciones dignas, lo que puedan reivindicar los trabajadores y además, y eso también os lo dije, que sí nos preocupaba especialmente que esas condiciones, que si no son las que tienen que ser, repercutan en el servicio, porque lo que este ayuntamiento siempre ha estado es pendiente de la calidad del servicio que da la Clínica de la Asunción, aparte de las competencias que sí son propias municipales, como son la licencia de actividad y otra serie de cosas que hemos solido comentar también en el Pleno. Eso te quería aclarar, que no es que eche balones fuera, es que expongo la realidad. Y nosotros tenemos la puerta abierta, estamos en todas las reuniones que tengamos que estar, queremos saber qué es lo que pasa para hacer, como también decía Lore, de mediadores, o sea, todo lo que recogemos lo trasladamos tanto hemos hecho reuniones con la gerencia, hemos hecho reuniones con los trabajadores, también con el consejero y lo seguiremos haciendo, porque es un tema que es verdad que llevamos arrastrando una situación y ya hemos llegado a un punto que ya es que no es que no nos preocupaba antes, que sí, pero ahora también y mucho más. Vivimos en este pueblo y también somos usuarios de la sanidad pública. No vivimos en Villabona, somos aquí, bueno, en Villabona también son. No, barkatu ez, orain nik hitz egingo dut, bai? Entonces, eso te quería comentar, que no era mi intención, si así lo entendiste, para aclararte que quisiera echar balones fuera, sino que quería exponer la realidad encima de la mesa. La competencia es del Gobierno vasco. El Gobierno vasco, a través de la concertación con la Clínica Asunción, da el servicio sanitario público en Tolosaldea, que nosotros reclamamos que por lo menos tiene que ser de la misma calidad que cualquier otra comarca. Y ahí nos mantenemos firmes. Nosotros hemos reclamado que la gerencia de la Clínica Asunción tiene que llegar a un acuerdo con los trabajadores de la Asunción. Ahora, ¿cuáles tienen que ser esas condiciones? Es una cosa que lo tendréis que negociar vosotros. Pero que tiene que llegar, eso sí lo reclamamos y eso sí lo pedimos en todas las reuniones que estamos. Algunos datos que me disteis, por ejemplo, de los ratios de los trabajadores, ¿no? Que decías, es que mira los ratios cómo son y cómo puede incidir esto en la calidad del servicio. Eso los hemos pasado, los hemos preguntado y estamos también pendientes de los pasos que vais dando. La última vez que hicimos la reunión, teníais una reunión pendiente con la dirección que pensabais que a ver si podemos llegar a un acuerdo, ¿no? Digo, pues ojalá, a ver cómo estamos. Bueno, parece que habéis acercado posturas según las informaciones que a mí me han llegado, pero no habéis llegado todavía a un acuerdo, ¿no? Ahí estáis. Bueno, pues que sepáis que seguimos de cerca la situación de los propios trabajadores, ¿no? Javi, komentatu dituzun gaiekin, ez? Azkeneko bilera egin gendun, bueno, hemen Osoko bilkurara etorri zinaten, ezta? Eta gelditu ginen bilera bat egiteko eta egin gendun alkatetzan bilera bat, irailaren 18an izan zan, eta ni konprometitu nintzen bilera hortan jasotze zian kontu guztiak jaurlaritzara trasladatzeko, ez? Eta erreklamatzeko pixka bat erantzun bat baita ere, ezta? Eta hori egin genuen, ez? Irakurriko dizuet parrafoa, sailburuari bidali niona, osasun sailera bidalitakoa, bilera hortan agertutako aldarrikapenan aktakin batera, ezta? Bilera hasi aurretik nola Topako ordezkariak adierazten duen hainbat euskal administraziotan izan direla azken urteotan, bilera hortan azaldu behar zituzten kezka berdinak azalduz, Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean, Gipuzkoako Batzar Nagusietan, Tolosaldeako eskualdeko hainbat udaletan baita ere, eta zuen hitzetan, bueno, bere hitzetan jartzen dut hemen, ez dute inoiz erantzunik jaso. Beraz, mahai gaineratzen dituzten kezkak igortzen dizkizuet bilkura horretan jasotako aktaren bidez, akta ez ofiziala, horren neronek egindakoa zan, ez? Bide batez, Tolosako udalak beti gaineratu duen bezala, gure kezka nagusia da Tolosaldeak duen osasun arreta publiko zerbitzua gutxienez beste eskualdean dagoen arreta zerbitzu kalitatearen parekoa izatea. Asebetetze inkestak hori horrela dela adierazten badute ere, Topa mugimenduak mahai gaineratutako kezkak Eusko Jaurlaritzari zuzenean igortzea garrantzitsua dela uste dugu. Hori jaso genuen. Gaien artean, gogoratuko dituzu, ni baino hobeto, baino zeuden langileen ratioak, zeuden ordezkapenak ez direla egiten, eskatzen zan baita ere, hitzarmenaren, Asuntzion, ordun, hitzarmenaren alderaketa bat egitea, traumatologoen gaia ordun ere mahai gaineratu zuten, kezka handiz gainera, esanez etorkizunean, arazoa handiagoa izango zala eta hori horrela gertatu da. Egia da baita ere, esan zutela, esan zigutela eta horrela adierazi ziguten baita ere Oxiretikan ez zala, Asuntzion klinikaren arazoa bakarrik, baina bai egia da Asuntzion klinikan arazo hori grabegoa izan dela eta horri, adierazi dugu, Jaurlaritzan baita ere. Osiren kontuan, komentatu zenuten Asuntzion klinikak Osakidetzak duen sistema informatiko berdina ez izatearen gaineko kezka handia zala eta kezka hori konpartitzen dugu guk ere eta horrela adierazi dugu jaurlaritzan. Eta datorren, oraindikan ez daukat fetxa bat, baina berriz ere, sailburuarekin bilera bat egingo dugu gai guzti hauek mahai gainean jartzeko. Yo no tengo la solución, yo no tengo la solución, sí tengo una gran preocupación. Y eso sí lo quiero dejar claro. Nahi baldin baduzue eta leheno adierazi deten bezala, egunen batean, ze gaur plenoa da eta ja, pixka bat luzatu gea, nahi baldin baduzue egin genezake hemen, bilera ireki bat eta bakoitzaren, iritziak bota. Nik esango dizuet, orain arte udalak ze pausoak eman ditugun eta noraino joan gean gure gaitasunaren arabera. Orain, hemen, trasladatu dian kezka eta arazo guztiak trasladatuak izan direla, hori, horrela dela esan diezazuket. Gero autobusan kontuarekin ere eskertzen dizuet etortzea. Jaso dut, zuen, bilera egiteko deia, uste dut eguna jarrita daukagula, udal ordezkari guztiekin eskatu dezute, orduan, trasladatu zaie baita ere, eta egingo dugu, hitz egingo dugu, gerentziakin ere egongo gera, ez? Eta ea gauzak aurreratzen dijoazen. Eta hemen, bukatutzat emango dugu plenoa. Ez, Javi, emango dizuet. Joan den bileratan esan zenuen gauza bera eta orain errepikatu duzu gauza bera. Momentu hartan, hoy has dicho, tenemos una decisión y una esto firme desde el ayuntamiento de que vamos a defender la misma calidad de atención en esta comarca que en los demás. En la anterior asamblea, en la anterior esto dijiste, este ayuntamiento no va a dar un paso atrás en que la calidad de atención que den se dé en Tolosaldea, la calidad de atención que se dé en Tolosaldea con un traumatólogo y medio puede ser igual que la calidad de atención que se da en otra comarca con 6 traumatólogos y medio. No va a dar el ayuntamiento, no va a hacer nada para decir al departamento de Sanidad, señor mío, pónganos en las mismas condiciones, con los mismos profesionales, con las mismas infraestructuras, con los mismos ratios de personal, porque eso es lo que da una misma calidad de atención. Eso es lo que da una misma calidad de atención. El resto de cosas, lo que se da es en los papeles. Pero serán como serán, ¿eh? Desde mayo estamos con este problema. No es una cosa puntual, no es una cosa de un mes, no es una cosa de 2 meses. Estamos, desde hace 8 meses estamos con el problema de los traumatólogos y no es que se vaya solucionando, sino cada vez empeorando. No hay otra comarca que le falte el 75% del personal de su plantilla de traumatólogos, por favor. La misma calidad de atención van a dar. Es que... No es por dinero, porque el dinero lo recibe. Bueno, eskerrik asko danai etortzeatik eta nahi baldin baduzue, bakizue enplazamendua eginda dago. Ahora hablo contigo. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.